Bizkarreko partan, bai. Ojo, kontu zibili behar da eguzkierekin, adarkia. Balore, benez. Hiri pizkat eman goiat. Arkia. Zerke ematen dudan, zerke ematen dudan, Zer da, Umirri, zer da? Hau, porru patata krema. Azenario krema izango da. Oixe, azenario krema, baina porru patata pixka batekin. Ia. Mirri eta Txiribiton, zer dalata hemen zuek biok gaur, bainuko jantziak jarrita, eta zera, ondartzako krema ematen. Ondartzan onden, hemen ez behintzat, Txiribiton. Hemen ez, baina, guri esan ziutek? Guri esan digute? Donostia daukala munduko ondartzari polikena, alda hori? Begira, Mirri, gero joango gara ondartzara behar baldin bada, baina ona beste gauza batzuk egitera, etorri gara, Basakia, Txiribiton, modelo pasea. Txiribito. Mirri eta Txiribiton, Donostiara ez gara etorri txorakeria horiek egitera, Guai gaitu txorakeriak egiten ari, Geure gorputz mardulak erakusten ari gaitu. Gorputza? Zuek gorputza? Zuek zakurran putza? Esan dugu ematen Claudio Schofer. Ez duzu ematen Claudio Schofer eta beharrik ere ez. Eta Mirri eta Txiribiton gauza bat esango dizuet. Gorputza ez da hola exhibiziotan ibiltzeko gauza. Gorputza beste gauza bat da. Ai, gorputza! Gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Zertan gara berdinak, zertan diferente, zertan gara berdinak, zertan diferente. Neskak eta mutilak beltzi zan nahi zuri, biluzik jarri ezkero guztiak urduri. Urduri. Beltzi zan nahi zuri, gorputza dugu kapi eta motore fin, pozik biz
bizi gaitezen daukagunarekin. desberdin. Eta dena berdin. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neska mutilen arteko aurkikuntza. Nahikoa eguzki eta krema hartu dute Mirri, Txirri eta Txiribitonek, eta nahiko astindu dute beren gorputza ere. Eta orain, Donostiatik barren ibili ondoren hemen da barrebusa, astera baitoa, gura sodromoa! Eskerrik asko, Txiribiton! Arratsaldeon denoi! Ongi altzarete, ongi kuadrilla? Ongi? Beno, ezagutu ditzagun hemengo seikote hau. Ia, asgaitezen zuen gandik. Ni itxaso naiz eta nire atzekoa nire aita da. Eta herriakoa gara. Itxaso ondokoak zarete zuek. Donostiarrak, ezta? Bai. Eta itxaso, zuk esan zenizkigun bere garaian kontutxo batzuk, telebistari esan zenizkion, aitari buruz dena kontatu duzu? Bueno. Ia dena, ez? Entzungo dugu ba. Nire aita gurdinegian egiten du lan. Eta sartzen da norbait eta esaten du. Kaixo, zonai dezu. Ditu zerrak, tornilloak, hiltzeak eta gauza asko ditu. Zubia egiten du eta gupe osatzen geanean koska egiten diego eta kilimak ere eta babarrunak asko jaten ditu eta gero Oire bai, gezurra da. Itxoin, pixkade, Andoni. Niko hortzertxo bai daitu dut, hori gezurra da. Zuk ez alduzu puzkarrik botatzen. Gezurra galanta gainea, nik ez dut inungo puzkarri botatzen. Eta botatzen dudanak, dena dira, Rosas eta Chanel gutxienez. Bai. Hortan... Martzianoa du, bazaitu orduan, ez da? Bai, agian bai. Beno, gaurkoan ez zaitugu puzkarra botatzen jarriko bestela galdu egingo zenuk eta, baina galderak erantzuten bai, eta presta zaite, mesedez, presta. Konforme. Kaixo bikote, egiguzu zuen aurkezpena. Ni Iraia naiz eta nire atzekoa nire ama. Donostiatik gatoz. Donostiarrak zarete zuek ere, eta guk ere zuen berri jakin nahi dugunez, entzun dezagun. Nire amako 28 urte ditu, eta dantza egite gustatzen zaio. Bere lana da ume bat zaintzea, Aitor izena du, eta gustatzen zaio guk arraina jatea. Gurekin jolasten da, eta esaten du guk arraina jan behar dugula, eta fruta ere baita. Eta orduan, bera pare horrezko gauzak egiten ditu batzuetan, eta gu parasko egiten dugu. Eta dantza egiten duenean, pare gure ematen dugu zergatikan egiten du horrela, eta horrela. Eta orduan gu parez hasten gera. Eta ematen du da gora burutikan pixka bat horrela, eta orduan gu para egiten dugu. Eta gurekin sartzen danean ohera gehienetan ipuin bat kontatzen dugu. Zer asun? Zer? Ez zer esatekorik? Ez. Ez? Banik zu dantzan ikustegatik ez dakizu zer emango nuken, eh? Bueno, eskaintzain. Bai, Bano, gero hitz egingo dugu, bai? Osongi. Gero arte. Kaixo bikote,
Eta zuen hortzu zarete, nondik etorri zarete, konta iguzu pixko bat. Ni maile naiz eta nire atzekoa Gurtzane. Eta nondik etorri zarete zuek, Donostiatik akaso? Bai, Eta zuk kontu txikik esatea gustatzea altzaizu, zuri? bai, Ba, entzungo ditugu? bai. Bale. Nire ematxok, daukagu etxean katu bat. Eta maiera igotzen denean edo zerbait ezkia egiten duenean edo deitzen dio pikina. Bizinaren ordez pikina. Eta berek egiten duenean miau, buripena ematen digu eta atzen dugu hau pas. Batzutan, gure jostailu txikiak horrela egunek eta bartzen ditu aguarekin. Eta eramaten ditu sofazpiena. Horrela. Eta mintxina goten dago maian izkutatuta horre. Agurtzane, zutaz ez dugu asko jakin, baina garbi dagoena mailik katuak izugarri gustatzen zaizkiola, ez da? Horrexegatik ekarri genion etxera katu bat. Bai, bueno, zuri buruz akaso jakingo du gero gurasodromoan, bai? Vale. Mila esker etortzagatik. Eta une hau iristen denean nik gure txikiei zutitu daitezen eskatzen diet, himnoa abesteko horixe baita egin behar dugun oraintxe. Agurtzana, agurreta horre, ea gaur jartzen dugun amaika umore. Pozik etorri da gurasorromora, pozik etorri da gurasorromora. Dantzarako grina eta gogoa, asungero egingo aldugu saioa. Pozik etorri da gurasorromora, pozik etorri da gurasorromora. Mailu giltza, torloju eta zerra, andoni niri ez eman, erantzun okerra. Pozik etorri da gurasorromora, pozik etorri da gurasorromora. Hasteko, telebistari buruzko galdera batzuk egingo dizkizuet, baina zuek eseri, lasai, relajatu zaitezte, zeuain urduri gurasoa jarriko diata. Beno zein da Euskal Telebistaren simboloa edo logotipoa? Lorea, txoria, ala antena? Txoria. Txoria da. Eman, maili! Zaila zen hori gero, Agurtzane? Zaila galdera. Txori horrek, hegalak ditu txori gehienek bezalaxe. Zein koloretakoak? Zuri urdinak, zuri gorriak, ala zuri gorri eta berdeak. Zuri gorri eta berdea? Bai! Txori eta zari garenez, zuek baldakizue txoriek nola egiten duten. Eskerrak lumarik ez duzuen, bezala ze astindua. Eta zu gogoen alduzu non zegoen txoria kantari. Kaia barrenean, aldapeko sagarraren adarraren puntan, ala Zurriolako arkaitzaren puntan. Aldapeko sagarraren adarraren puntan. Kantua baldakizu. Bai. Kantatza ausartuko altzinateke, Bai. bota bazatitxo bat. A ber, honek, bueno, bai. Bai. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari, txiruriruli, txirurirula, nor dantzatuko ote du soinu txori. Bikain! Hori ez zegoen hemen, dotore egin duzu. Eta ipuin batekin jarraituko dugu orain, entzun ondo. Alemaniako herri batean egurgile bat bizi zen bere emazte eta 7 haurrekin. Oso pobreak zirenez, gau batez honela esan zion aitak amari. Bihar aurrak basora eraman eta hantxe utziko ditut. Behar bada, aberatsen bat pasa eta etxera eramango ditu.
Ze ipuin hasten da honela, Edurne zuri, Erpurutxo ala Onkixote? Erpurutxo. Erpurutxo hasten da honela. Dotore, agurtzane, dotore. Erpurutxok dena entzun zuen, eta aitak basoan utzitakoan etxera itzultzeko bidea aurkitzeko modu bat asmatu zuen. Zein, telefono mugikorretik udaltzainei deitu, harritxo zuriak bidean bota, ala zuaitzetan marka bat egin. Harritxo txuriak bidean bota. Bai, piztu argitxo txuria ere. Etxera itzuli eta aitak berriro eraman zituen basora biharamunean. Bigarren aldian, zer bota zuen bidean zehar Erpurutxok? Ogi apurrak, harritxuriak, ala patata frigituak. Harritxuriak. Ogi apurrak ziren, ogi apurrak. Eta ogi apurrekin zer gertatzen da, kasu honetan gertatu zen bezala, txoriek jantzituztela. Eta galduta zebiltzala, etxe bat ikusi zuten. Norena zen etxe hau? Sorginarena, ogroarena, ala zazpi ipotxena? Sorginarena. Ogroarena zen, agurtzane, ogroarena. Zuek baldakizue, ogroek zurrunga nola egiten duten? Oiek ogro txikiak izango dira, Txerriak bezala diote. Eta arriskuan zeudela oharturik ze kendu zion Erpurutxok ogroari lotan eta zurrungak ari zela. Zazpi legoako botak, gerriko magikoa, ala bisa txartela. Zazpi legoako bota. Ziur, esan du gaina, asun! Ongi zenekien, Azkenean, Erpurutxok ogroa harrapatu egin zuen, eta ogroa harrapatzeagatik zer izendatu zuen erregek Erpurutxo. Printzesa, seme kutxun, ala postari nagusia. Printzesa. Ez, printzesa ez, postari nagusia izendatu zuen. Eta gaurko guraso dromoari amaiera emateko, gurasoak sokasaltoan jarriko ditugu. Furunda kantatuko digu, baina zuen laguntza ere beharko dugu, badakizue, 8 jauzi beharko dituzte, ze izan ere azkeneko bolada honetan 5 eskatu eta 6 ematen zizkiguten. Orduan esan dugu, 8 eskatuko dizkigu, horretarako hemen laguntzaile batzuk baditugu, datozela sokarekin. Eta 8 salto eskatzeaz gain, doinua ere aldatu egingo dugu. Aizue, zergatik ez, beraz jartzaitezte, eta furunda jotzen hasi bezain prontot, aurrera nahi duzenean. Neska zarrak joaten dira Madalenara, Madalenara, Madalenara. Santuari eskatzera zenarron bana komeni bada. Bat eta bi eta hiru eta lau, hamar gehiago dira 14. Txalo, handi bat agurtzane! Dotore agurtzane! Bat eta bi eta hiru eta lau, hamar gehiago dira 14. Bat eta bi eta hiru eta lau, hamar gehiago dira 14. Propina eta guzti, mila esker bikote zuei. Eta laguna, gurbildu zaitezte zuek ere ona. Etorri. Izan ere, txikiak ere etor zaitezte. Gaurkoan irabazle garbia daukagu, ez dago, berdinkedarik ez dago deus. Gaurkoan, bikain atera du, izan ere azken argitxoak ez dituzte piztu. Guztiei bana falta zaie. Azkar piztu duzu, Amak esondako aireiak azkar egin duela. Beno, gaurkoan irabazle gure hiperguraso asun dugu, naiz supergurasoak denak diren, etorregatik hemen ditugu gure lagunak sariekin. Andonirentzat eta Gurtzanerentzat superguraso txartelak, oroigarriak eta konpaktoak aizue.
hiperguraso txartela oroigarria kontaktuak, eta urdaibai asteburu polit bat pasatzeko aukera. Eta eskarrik asko etorri zaretelako, eta nahi duzun arte. Ongi bizi! Txiribiton, boda berria. Zer? Euli bat? Hortxe? Muro espian? Kito! Euli plasta. Txiribiton, zerbait egin behar diagu, Eulin askarri horrekin akatzeko. Basakia, beste kontu baterako nizka, baina basakia. Etxo. Salabarduak. Arra bat ingo jau. No. Listo. Mirri eta Txiribiton, zer dau? Dantza berri bat asmatu duzu edo zer? Eulin askarri bat sartu segut hemen antzokien eta harrapaketan garitzak. Euli bat eta eulia honela harrapatu behar duzu, salabardu hauekin? Hauek ez dira euliak harrapatzeko, hauek pinpilin pausak eta honelakoak harrapatzeko dira, baina ez euliak. Mister Jakintxu, dena sapientzia, eta itxerrakik euliak nola harrapatu behar diren, itxerrakik, Nik badakit, oso erreza da, begira. Hunda. Ara. Bat, bi, eta iru. Akabo eulia. Eta eulia non dago? Honez gero Txiribitonen sabel barnean. Haizue, Mirri eta Txiribiton, salabardoak eskuetan dituzuela eta desafio bat egin behar dizu. Erronka! Hori da, ez, gitarra ez. Begira, nik txoritxo bat ekarriko dizuet, txoritxo berezi bat, eta zuek ez harrapatut salabardoarekin. Pelas, buko honekin eusen gauza harrapatzen diago. Baina eusen gauza, Eta... Onartzen duzu desafioa? Harrapatu eskero, ze irabasiko benuke? Harrapatu... Begira, txoritxo harrapatzen baduzue, gaur afaltzeko oilasko errea. Eta harrapatzen izpadugu? Harrapatzen izpaduzue, erretako oilaskoa. Hori, segitu nato. Hau erronka serioa da, Erronka serioa da, Hau prestakuntzan oinarritu beharra dago, Txiribiton? Ariketak enbiarri zio. Altzamarro! Artista ino! Psikologikoki prestatu dago. Prestatuak zadete. Prestatu dago. Ona bat txoritxoa Mirri eta Txiribiton.
Ona txoritxoa. Ezagutzea alduzue? Zer txoritxo dau? Euskal Telebistakoa. Eta polita alda? Bai? Mirri eta Txiribiton presta alzaudete. Txiribiton, harrapatu behar dugu txoritxoa, Eta ora faltzeko oiasko errea eta txirrik orrea erretako oiaskoa. Hori da. Nik esan edakoan. 1, 2, 3 eta 4. Wow! Eman berriz, eman! Iupa! Aupa! Txoin, sistema. Txibiton, pentsatu diat sistema hobea. Zer sistema? Amerikar sistemoa. Bai. Sinkronizazioa. Sinkronizazioa, biok batera, Txibiton? Nik esan dagoan, Ea, Txibiton, 1, 2, 3 eta 4. Arki! Ikusten, elkarrekin gauzak egiten direnean, arki atatzen dira. Horaintxe, txapelunak, ohe, ohe, ohe. Txapelunak, ohe, ohe, ohe. Eta gainera, oiasko errea. Mirri eta Txiribiton arrazoi duzue behingoagatik. Irabazlea suertatu zerate. Beraz, irabazlei dagokien, domina merezia jarriko dizue. Txiribiton? Unkituta gaude, unkituta. Merezi genuen, bai, merezi genuen. Zer? Si. Oin nire trampatan txirri. Ez dago tramparik? Txori klaxe dago. Hau txori alda. Bai, noski. Hau txori baino ben pajarua. Baina Mirri, Txiribiton, baina ez alduzue berria ezagutze. Seguro txanek magia egin duela, aldatu egin duela. Ez duzue berria ezagutzen Mirri eta Txiribiton. Hemendik aurrera Euskal Telebistaren txoritxo berria ez da lehen gure izango. Hau baizik. Polita alda? Gustatu zaizue? Bai, noski, polita da. Txori guztiak dira benetan politak, ez da Mirri eta Txiribiton? Batez ere, oiasko errea. Ez, batez ere, gure txoritxo maitagarria. Gure txoritxo kutxuna. Pin txoria. Txantxangorria, noski. Pin txoria, txori papo gorria, utzi aidean ezarren minik eman. Txorietan politena txantxangorria, norbaitek asmo txarrez bota dio harria. Orduan isildu da txoritxo kantaria. Txorietan politena txantxangorria. Papo gorria, utzi aidean ezarren minik eman. Txorietan politena txantxangorria, lurrean txorrotxio, dardar laguntza eske. Neska mutil pareak jasotzen duen arte. Txorietan politena txantxangorria. Pin txoria, txori papo gorria, utzi aidean ezarren minik eman. Txorietan politena txantxangorria, etxera eraman dute gozoro sendatzeko. Eta gero atzera guztiz libre askatzeko. Txorietan politena txantxangorria.
Eta orain, munduko jazz abeslaririk ospetsuenetakoa izango dugu hemen. Munduan zehar, herrialde desberdinetan ibili izan da bere emankizunak eskaintzen, baina Euskal Herrian estreineko aldiz izango dugu gaurkoan, eta betor Mr. Lester! Zer? Ematen du lotan dagoela. Lo bai, baina zer egin dezakegu? Bestaki. Lealagat, Madrilek utx. Katxondeoa. Katxondeoa, ondo geratuko zinen, Oraindik, igarren zatia faltara. Katxondeoa. Katxondeoak, zer da katxondeoa? A ber, begiratu, hori da. Ireki ahoa. Azekiratxa, ardo usaina duzu. Eta zu, kakao zaina. Kakao usaina? Katxondeoa. Katxondeoa, a ber, begiratu. Katxondeoa, bukatu da. Zer. Bukatu dela katxondeoa. Eta ziko da pitorreoa. Pitorreoa. A ber, Lester. Badakizu nun gauden gaur? Ez dakit. Hori da Donostiako Victoria Eugenia Antzokia. Agai? Bai, begira. Eta jende aurrean gaude. Ai, nun. Hor. Nun. Hor, begira. Kontxo. Ez dut ikusi. Claro. Ez hartu behatxa sudurran. Txeria. Eta badakizu zertara etorri garen ona gaur? Meriendatzea. Ez meriendatzea, ez afaltzea. Afaltzea ez gozaltzea. Ez, abestera! Agestera ez. Bai ez. Ai. Katxondeoa. Ordun, abesti txiki bat egingo dugu. Ai, furra. Furra ez. All of me, ok? All right. Venga, nahi duzu pizka bat, esne pizka bat, estarria garbitzeko? Esne? Bai. Whiskyrik ez dago. Atxaranerik? Patxararik ez dago. Rona ez dago. Anisa? Ez dago, bakarrik esnea. Bakarrik esnea. Hori da. Esnea. Nahi duzu? Esne pizka bat. Tirirititi. Esne pizka bat. Osondo. Zer da hori? Barkatu. Nola barkatu. Bueno, 1, 2 eta 3, eta hasiko gea. Ondo? Olai. Venga, 1, 2 eta 3. Eta 4. Eta 4? Ez. 1, 2 eta 3. Eta killo! Osai. Venga, 1, 2 eta 3. Eta killo. Katxondeoa. 3 arte! Nola 3 arte? 3 arte. Gero arte gazoaz. Ez, jarri musika mesede. 3 arte, venga. ¿Listo? Ok. Furra es son, Orai, vamos. Furra. Ekarrekin, Ni hasiko naiz. Oia. 1, 2, 3, 4. All of me. Oh, yeah. Why not say all of me? Can you see what? I am no good without you. Zure txanda orain. Day like this. I want to lose them. Day night on. I want to get you stand. Your goodbye. Wasn't. Take me the eyes that cry. How can I go on there without you? Renzo. You take the arm that once was like her.
So we know they got all of me. Improvisazioa, alright. Da-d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 a. Da-da-da-da-da. Da-dip-do-dip-do-dup-da-dip-do-dip-dap-dip, do-dip-di-da. Da-da-da-da-da-da-da. Okay, tap-tap-tap, di-do-bi-do-da, do-di-do-di, da-da-da-da, do-di-do-di, da-da-da-da. Oso ondo, orain? Orain zer? Furra. Ez furra, ez. Bukatu behar dugu, ja, klaro, eta bukatuko dugu elkarrekin, nola ba. Begira, 1, 2 eta 3. You take the eye. That was my head. So we know they got all of me. So we know they got all of me. Ja. Mila esker, Elbi. Eskerrik asko, Mr. Lester. Eskerrik asko, ja. Ez nuen sekula uste izango ainongi abestuko zenuenik, Mr. Lester? Yes, gehi. Zuzera, Jane, ni Tarzan, eta bestea, Monachita. Bai, ongi baina tarteka hortzak ere garbitu, Mr. Lester? Hortzak garbitu? Bai, hortzak garbitu behar duzu. Hortzak garbitu? Bai. Ez. Bai, noski bai, Hortzak garbitu, hortzak garbitu. Eta orain Euskal Herri osotik jaso ditugun marrazkiak ikusi ahal izango dituzue. Adibidez, honako bineta hau, non nik tartazo batekin bukatzen dudan. Eta badira barrebusari buruzko beste marrazki batzuk ere. Eta zuek ere bidali nahi badituzue, izan ere, Eroskiren eskutik bada Eurodisneyrako bidai bat. Non zozketa horretan parte hartu dezakezuen, bidalitzazu zuen marrazkiak edo okurritzen zaizuen edo zer. Elbide honetara, Euskal Telebista, 9. postakutxa, 20.080, Donostiara. Eta guk hemen barrebusan, egunero egin ohi dugu, zozketa berezi bat, 2 bizikleta hain zuzen ere forumen eskutik, eta atera itzazu zuen txartelak, guk zozketari ekin behar baitiogu. Horretarako laguntzaile bat behar dudan, ez? Deit diezaiodan Idoiari, datorrela Idoia. Kaixo, preziosa. Lagunduko nauzu? Bai. Aterako dituzu bi zenbaki polit eta hemengo bi lagunei bizikleta emango? Bai. Nahi duzunean bai, Idoia. Lasa, Idoia, eutxiko diote. Ja, zenbakia, 0 patatero, eta bat zenbakia duenari egokitu zaio, bizikleta bat. Beraz, beste zenbaki bat atera, Idoia. Ja, 9, 3, eta 5 da beste zenbakia. 935. Idoia, eskarrik asko zure laguntzagatik, bai? Mil esker. Bi zenbaki horien jabeak urbilduko balira, bizikleta eskuratuko lukete. Ba, hemen dira gure lagunak. Etorri ona. Ia, nortzaitu guzu? Nerea. Nerea, badakizu zer egokitu zaizun, ez da? Baloi bat. Nola ez ez? Zer egokitu zaizu ba? Bai, hoxe, eta zein gustatzen zaizu gehien? Hau edo hau? Ba, hoxe, bea, berdina dira, eta zu nortzaitugu? Alex. Eta zu zerren bila etorri zara? Bizikleta. Bai? Bueno, ba, hartzazu, mutila. Eta disfrutazazue kalian gora eta kalian bera. Eskarrik asko etortzeagatik. Lagunok, eman ditugu bizikletak, eta orain asmakizun bat jarriko dizuet. Nor da? Mutil alaia, magikoa eta beltzez jazten dena. Horixe bat, txan magoa!
Epa! Arratsaldeon! Hoi da humoria. Bueno, hau da, nola kontate donostiarrak, Peto ina, bete eta. Beno, baino, hasi aurretik, gauzatxoa. Hoi da! Eskerrik asko! Beno, sorpresa. Bai. Zer eta normalian, bueno, gazteak atatzea, gaur bakarrik gazteak atatzea. Bai, eta esan, bueno, normalian neska mutiak atatzea, baina gazteak bai, ondo pasabar dugu. Bai? Beno. Magia ikusteko prest? Adi. Lehenik, elemento esauna. Zer dia ba? Kartak. Baina ikusiko ez dute ze joku bitxia. Baldak izute zer den telepatia. Bai. Izena? Ez esan, itxoin, telepatia, nik ez zer jakin gabe eta perak ez zer esan gabe, zo zer asmatzia. Adibidez, bere izena, Itaskun! Bai, bea esan du. Baina zaila bengo dugu, behitu. Baraja frantxesa. Bai, karta guzti, ezberdina dira. Oso ondo. Zera, nik kartak horrela botako ditut. Nahi dezu nian esan nahiko. Eta hartuko dugu, azken, eroritako azken karta. Ondo? Ulertzen da? Nola diote, txopa. Oida! Prest, Izaskun. Berrera, oida, memoi hona biltzapa dauka, Oida, Izaskun, nahi dezu nian. Segundo bat, erlajatu egin zaitut. Oso askar, venga, pizkatari nibide, bai, venga. Bat, bi, ta hiru. Ze? Txantxetan gaudela, Izaskun. Orain, bai, nahiko, bertan, bat gehiago gutxiago nezuna. Ez? Azken eroritako karta, bai? Bai. Azken eroritako karta, bekua da, bai? Nik ez dut ikusi behar, hartu. Oso ondo. Karta bat, Baraja 52 karta daude, eta hor eskutartian bat dago. Baino, noski baiet, jendia enteatu behar da. Beraz, hartu karta, erakutsi horrela, areaka, tak, behitu itxuen pixkat, lagunduko izutut, horrela jarri, ni bakarrik hartuko dut, bai, bertako eta baitare etxekoek aski ondo ikusteko, bai? Gogoratu ez ezan eserrez, zenbakia eta saia edo makia. Bai? Oso ondo. Pokerreko karta gorriak edo beltza dia. Bueno, hau, koloren bat ikuko du. Bentsat, zeo zer gogoratu. Ondo! Izaskun, karta hartu, eta orain, bulrarren kontu jarri horrela. Karta. Oso ondo. Eta orain, erabilko dugu telepatia. Telepatia, bai. Uin, telepatiko mentalen bitartez. Izaskunek pasako dit. Izaskun pasako dit. Kartaren irudia. Bai. Eta txane marraztuko du. Ze, impresionantia, bai ez? Nola ez ez? Adi! Lehenik, guazen lehendabiziko movimendu egitera, bai? Xo! Izaskun, konzentrazione, oso ondo, Adi, hau oso serioa da, Nario! Ba! Naria lalo! Itxo. Bueno, bai, gaixit noa, Horrean, hasi nahi. Ez zer jasotzen nahi nahi, Itasun, oso ondo goaz, Aurrera! Bai! Hau da, txoin, a ber. Bai, horrela. Bai, eta horrela. A ber, nola goaz?
Ondo noa? Bai? Nola, karta bat da, Oraingoz, edozen karta izan daiteke. Baino, ez ditu, uin telepatiko mentalak ez ditu jasotzen, beraz, izaskun, mesedez, buelta erdia eman, buelta erdia, bai, areaka behira, eta txanek bizkar kontra jarriko. Bai? Horrela, Adi, itxoin, izaskun, hobeto ingo dugu. Zure eskua, nire iztarri gutu, horrela, tak. Kontakto, oida. Baina kontakto, oida. Oi bai! Txoin, bai, beltza zeite beltzakin ba. Rei, hortze ongakua ba, Adi. Beltza, ez? Gorria! Eta... musika! Aurrera. Bai. Txeloa! Oin atzera. Zeo zer jasotzen nahi naiz? Bai! Stop! Ez duzute sinistuko, ze pasada! Izaskun, mesedez, lehen da biziko aldiz, zeure karta, zeuka aukeratutako karta, bateoko bihotzala, Nola, zer da hoi, eset? Izaskun, erakutsi! Gontxo! Ez! Bateko bihotza ez? Zazpiko irusta. Gontxo. Magia sinisten dugu? Ez da entzuten, magia sinisten dugu? Adi, Bat, bi, eta... Oi! Oain den deno. Adi, bat, bi, eta iru. Oida, bai! Bere karta da! Adi! Itxoi, ez dugula bukatu! Oain bai. Bueno, hemen daukatu. Karta berbera, bai! Txalo, bero, bat, eta mitzu kara. Oida, eskarrik asko, mila esker! Wow! Bueno, lagunak, musu handi bat enontzat. Eta horrengo arte, agor! Txibitoan esegazue, ze iruditu zaizue Donostia? Donostia, preciosua, nolako ibide polika dituen itxasertzean, akuariuma... Bienetarik oso. Ago. Txiribiton zer diok, erdipurdikoa iruditu zaiala? Bai, ipurdi handikoa. Aize, zue guztiok ados zaudete Txiribitonekin Donostia erdipurdikoa da? Se falta zaio Donostiari. Zer? Gorila? Gorila behar du Donostiak? Irekin badiagu nahikoa gorila. Elefantea? Leoia? Kokodriloak? Alegia, ire kuadrilla osoa. Badakiz esan eduen Txiribitonek. Donostiari falta zaio zoologikoa. Odo, zoologikoa. Zoologikoa bai? Zoologikoa faltaba zaio Donostiari, guk konponduko dugu arazotxua. Bai? Hau dena beteko dugulako aberez, animaliz. Bai, animalien kantak! Herri batean ikusi dendik, tximutxa gitarra jotzen, arkako sua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen, euli mandoa, ezarriakin, tanka polita kantatzen, eta eulitxo, sudurru zebat, haientzat dirua biltzen. Plaza zar baten erdian zuten beren funtzioa egin,
zortzietan hasirikan beren sinfonia ederrarekin, anjo zituzten lau obertura introduzioarekin, kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Funtzioa dirigitu zuen txikutxak ederki xamar, batuta zila resko batekin sentimentuz eta azkar, pianoetan ere atzaparra ez zuen bada hain xakar, Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Alkarturikan joan ziran danak, herri hartatik bestera, beren instrumentu guztiekin, kontzertuak ematera. Hango jendea, tristez egona, arras konsolatutzera, ta beren buru entzatzateko dirua irabaztera. Beno. Ez duzue. Zoologikoa, baina benetan bete egin da, Ez Aberetxoak gustatu zaizkizue kantutxoa? Baina, hori nork egin du? Zer da? Bai! Opila semen dago txiribiton, Donostia osoa izutzeko prest. Baina txiribiton ikze izan nahi duk, Donostiako kinko zer? Horun ez da txiribiton izango da. Txiribitongo! Munduko gorilarik handiena! Zertan zabiltzate? Ara! Txiribiton! Baina lagundu, txirri-mirri! Lasai emakumean itorzon naiz, eta askatuko zaitu jein. Lasai ziartze, kinkonek neskaura oso maite zuen, beraz, txiribitonk honek ez dizu bat ere minik emango. Orduan gaurko saioa Donostiako kinkonen besetatik agurtu beharko dut, aizu lagunok! Agur eta ondo izan! Barrebuserenak egin du gaurkoz! Horreko arte! Agur Donostia! Hemen utzita gure adiskidea,